Horrek adore handia eman zion Gregorri, baina denek aritu beharko zuketen berari oska, baita ama eta aita ere. Hori da, Gregor, deitu beharko zioketen, ekin zarraiari. Eta denak, astoratuta bere ahaleginei jarraitzen ari zirelakoan, bildu ahal zuen indar guztiaz ekin zion giltzari oska itxu-itxuan. Giltza biratu ahala zabaltzen zuen sarraila, bere buruari ahoaz bakarrik eusten ziola eta beharraren arabera heltzen zion giltzari edo behera bultzatzen zuen bere gorputzaren pisu guztiaz. Azkenean, sarrailak amore eman eta haren zarat argiak erabat esnatu zuen Gregor. Arnasa hartuz, esan zuen berekiko, ez dut sarrailagilerik behar izan. Eta heldulekoan ipini zuen burua, atea erabat zabaldu ahal izateko. Atea era hartan ireki behar izan zuenez, ura, zabal-zabal egonda ere, Gregor ez zegoen agerian. Lehenbizi, astiro biratu behar izan zuen ate egaletako baten inguruan, eta kontu handiz gainera, ez bazuen bizkar gainera zerraldo erori nahi gelan sartu aurretik. Mugimendu zailarekin ari zela, beste ezeri erreparatzeko astirik gabe, arduraduna entzun zuen, ozen bat jaukitzen, haizeak txistu egiten duenean bezala, eta atetik hurbilen zegoena ura zenez, eskuaz, aho irekia zapaldu, eta astiro atzera egiten ikusi zuen, indar ikusezin jarraitu batek usatuta bezala. Amak, arduraduna bertan egonarren gaueko ilea banatuta eta tente, besoak gurutzatuta aitari begiratu, Gregorrengana bi urrats egin, eta bere inguru guztian zabaldutako gonaren erdian jauzi zen aurpegia bularrean ezkutaturik. Aitak, bekozko ilunez estutu zuen ukabila, Gregor berriro bere gelara bultzatu nahian bezala edo. Egon gelaren inguruan zalantzati begiratu, eskuez begiak estali eta negarrez hasi zen bere bular mardula dardarka jartzera jo.